Gaur Errenterian gaude eta aukera izan dut Oarsoaldeko eskualdeko alkateekin egoteko eta Oarsoaldeako eskualdeko errealitatea gertuagotik ezagutzeko eta Errenteriari dagokionez, ba nik uste dut Errenterian praktikatzen dela udalgintza bat eredugarria 2011tik dago EH Bildu gobernuan, koalizioan beste alderdi batzuekin batera eta uste dut eredugarria izan dela azkenengo urte luzetan Errenterian egin den politika eta zehazki egin den politika municipalista. Eredugarria izan da kultur politiketan, etxebizitza politiketan, gizarte politiketan, baina nik esango nuke eredugarria izan dela egiteko moduetan. Hemen praktikatu da eta praktikatzen ari da momentu honetan ere, ba, udalgintza bat gertukoa, komunitarioa, non arreta jartzen den prozesuetan eta gauzak egiteko moduetan. Eta uste dut hau dela, politika gintza hau dela, beste eskala instituzional batzutara ere eraman beharreko politika. Eta hauxe politika hauxe bera da EH Bilduk eraman nahi duena eta proposatu nahi duena urrengo apirilaren 21eko hauteskunde zitan. Uste dut hemen praktikatzen diren moduek, egiteko moduek, ba etorkizuna daukatela eta gure politika egintza ardaztu behar dela hain zuzen ere egiteko modu hauetan.